Liburuek barruan gordetzen dute fikziozko mundu distopikoetan edo utopikoetan sartzeko giltza. Ametsena edo desirena. Batzuetan, pareta ikusezinak altxatzen dituzte horrien artean, edo ordura arte izandako bizimoduan. Nagore Zubilagak itzuli duen Horma eleberriko narratzaileari gertatu zaion gisan. Naroa azaletik sartuko gara portxubet emakumeen barruan zer topatuko dugu liburuan? Zelan ikusten den bezala emakumea da, hor erdigunean dagoena, emakumearen pentsamenduak eta bere bizipenak, eta hor bere gorputzean sartuta ikusten den bezala, mendiak, natura dago, izarrak, bere pentsamenduak, eta hori da kontakizun bat, txosten bat berez, emakume batek, ez dakigu bere izena, idazten duena, gelditzen denean horma ikusezin batek inguratuta, harrapatuta. Naroa lerezte berezia guretzat ezta, beste sasoi baten murgilduko gara, idazleari esker, itzulpen bat izango delako, eta ze historio harrigarrian harrapatuta geratuko garen. Bai, beste sasoi batera goaz, 60. hamarkadan idatzi zuen Marlene Haushoferrek, Austriarra da bera, beste sasoi bat, beste leku bat, Austriako Alpeak, baina gaurkotasunik ez du galdu kontakizunak, eta horrek egiten du, oraindik ere, gaurkotasuna izatea, ezta. Bertan irakurritakoak nik uste zer pentsa ematen digula denoi. Zure liburuak sarituak izan dira, literatura unibertsaleko obrak itzulita, denetarik autore handiak, zer interesatzen zaizu, zeuri, itzultzaile moduen? Bueno, itzultzaile moduan, interesa pizten duen edo zer, literatura gustoko dut, eta beraz, proposatzen badiate, orain Uxu Errazkinek proposatu zian bezala horrelako harribitxi bat, eta irakurri, eta egia esan ez nuen ezagutzen, niretzat aukera oso ona izan da. Hitz egingo dugu berarekin, gonbidatu duzulako gaur gurekin, elkarrizketara. Bai, hori da. Zergaitik bera? Bueno, zergatik bera, ark proposatu zidalako, ia interesatzen zitzaidan, gustoko izango tenun horma itzultzea, eta berari esker, bere ekimenari esker, etorri dalako euskal literaturara obra hau, beraz, zerrobea berarekin hitz egitea baino. Hormak aldapan gora egiten zuen pixkenaka, alertze zail batera iritsi arte belardi baten erdian. Handik, bi etxola gehiago eta ibarraren zati bat ikusten dituen. Amorrara zitanengoen. Naroa, egileari buruz, galdetuko dizugu hasi aurretik, Marlene Haushofer nor da bera? Egile austriar bat da, 60ko hamarkadan idatzi zuena, eta beraz, gerra hotzaren hor puri-purian literatura egin zuena, eta nahiko gazte hil zan. Literaturazun pasio, baina etxeko andre izan zen, behar bada hori ere datu garrantzitsua da, bere literatura edo bere pentsamenduak ulertzeko, eta nahiko gazterik hil zen, minbiziak jota. Baina, hori, horma bezalako liburuak idatzi zituen. Itzultzaile moduan, nola sartzen zara? Beste batek egindako sortze lana izango dalako, eskuartean izango duzuna da, zure lana hori itzultzea izango da. Nola sartzen zara pertsonaian, biografiak irakurrita, liburuaz gain, zelan egiten duzu zeuk? Liburua irakurri beharra dago, baina argi dago liburua idazle horren isla bat dela, ezta? Eta orduan, hobeto ulertuko duzu idazle horren emaitza, eta fruitua idazlea bera eta bere testu ingurua ulertzen badezu. Eta badauzka, esan bezala, badauzka beste pare bat liburu ezagun, edo horiek irakurri, edo batez ere bere bizitzaren ingurukoak irakurrita, iritsi naiz hobeto
Marlene Haushofer ezagutzera. Badago biografia nahiko ezaguna, alemanez bakarrik dagona, baina hori, bere bizitzaren inguruko guztia, ze oso dokumentatua dago, 60ko hamarkadakoa izanik, iristentzea ulertzea eta ulertzea hobeto berak idatzitako liburu hau. 1973 urtean kaleratu zen, jatorrizko liburua, gero pelikula bat eginda bebai, liburuaren inguruan eta oso saritua da izan dana, geratu garalako, lantaldien liburuak zer esan asko eman digu, eta honi buruz hitz egiten egon gara. Ni liburuarekin geratu, ez egia, esan barra dizut, ez dakik galdetuko didazun filmaz. Ez dinot, pelikula egin dabe, geure artien berbetan egon garalako, geukera ez dugu ikusi. Klaro, protagonista bakarra izango du, emakume bakarra izango da hemen, inorekin hitz egiten ez duena, animaliekin bai, luzean, baina berezia da testu ingurua be bai, eta abia puntua eta, irakurleari azalduko diogu, horma hori zer den. Bai, liburua desberdina da, ze bakarrik dago narratzailea, ez dakigu bere izena zein den, eta txosten moduko bat da, hasi eta buka, ez dago elkarrizketarik, ez du inorekin hitz egiten, baina bere buruarekin asko. Orduan da Austriako Alpeetan horma bat inguratuta geratzen den emakumea, bakarrik bere buruarekin eta naturaren erdian, txakur batekin, gero agertuko dira beste animalia batzuk, hasieratean txakurra bakarrik da, baina gero agertuko da behia, katu batzuk, behiak txekorra, gero zezena izango dena izango du, beraz animalia eta natura, eta gero bere burua, ze bizirauteko tresna gisa literatura edo idazketa oso garrantzitsua da narratzailearentzat, eta beraz bere buruarekin barrura begirako bat egiten du, bakarrizketa bat, beraz bakarrik dago, baina behar du, bakarrik egon. Hasiera korrietan kontatuko zaigu hori, dinot, ez gaude zer kontatzen esaten badugu, bera bizitan doa, lehengusina eta haren gizonan, etxera, asteburu pasa esango dugu, eta, horma ikustezin batekin egiten du topo hasieran, eta irakurle moduen begiratzen zarelako, zer da hau? Lekuzkanpo kokatzen gaitu, eta une oro, sentsazio hori barruan ez da, zer ari da gertatzen? Zer gertatuko da? Bai, eta erantzunik ez ematen, hori ere esan dezakegu. Lehenengo horrietan agertzen da ja testu ingurua, ez da? Badoa lehengusina eta haren senarrarekin eiza etxe batera, Austriako Alpetara, asteburu pasa, eta lehengusina eta haren senarra badoaz herrira, eta bera geratzen da bakarrik, eta gauean zehar, ez dakigu zergatik, eta uste dut ez duela inporta, ez? Horma batekin guratuta dagoela konturatzen da, horma ikusezina bestalde. Eta, askok esan dezakete, behar bada distopia ote dan, edo zientzia fikzioa, ez? Baina uste dut, gutxinekoa dela, horma azkenean, nahiz eta tituluan argi eta garbi agertu, aitzakia bat dela, gero berak nahi duen hori kontatzeko. Ze horrela hasten da, egoera horretan dagoela, bizirauten, eta kontatzen digu emakumeak bere biziraupena eta eraldatu beharra, egokitu beharra hainbat egoeretara bizirauteko. Biziraupen historio bat? Bai, esan daiteke, bai. Perspektiba askotatik ikus dakiok ez da, liburuari, bai, biziraupena, eta esan dudana behar bada baita ere, barrura begira introspekzio hori ere bai. Nahi gehien, behar bada, zuri beste zerbait gustatu zaizu, nahi asko gustatu zai bere pentsamenduak edo barrura begira hori, ezakit. Stefan Zweig idazle austriarraren liburu hau hautatu dut, iraganeko mundua, Europar baten oroitzapenak, bereziki bi arrazoirengatik. Lehena, humanidadeak egiten dituen triskantzen aurrean kulturaren balioa eta bereziki literaturaren eta musikaren balioa aldarrikatzen duelako, behin eta berriz, eta bigarrenik gure garaiarekiko antzekotasunak ikusten ditudalako. Stefan Zweigi oso garailatzat bizitzea tokatu zitzaion,
hain justu ere lehen eta bigarren mundu gerren artekoak, eta bera judua izaki erbestera joan behar izan zuen. Garai hartan, gure garaian bezala, aurrerakuntzan nabarmenak gertatzen ari dira zientzia eta teknologiaren aurrean. Baina horrekin batera ikusten ari gara nola gure munduaren toki batzuetan triskantza izugarriak gertatzen ari dira. Hau da, gure patuaren aurkia eta infrentzua aldi berean. Batez ere gustatzen zait liburu hau, Stefan Zweigek ohartarazten gaituelako konfortaren arriskuaz. Denok bizi dugun konfortaren arriskuaz. Hau da, dena segundo batean pikutara joan daiteke. Horregatik esaten du hori, mimo handi zaindu behar dugula lortu dugun guztia. Bakea, demokrazia, ongizatea. Azken finean, hori, infernua gu pensatzen duguna baino gertuago dago. Eta berak bere larruan bizi izan zuen gaina birritan bizi, zer zen benetako infernua. Kontakizunari dagokionez eta idazteko modua, naroa hasi eta amaitu egingo da, ez dago kapitulutan banatuta, agian gaur egun osoikoa da, arnasgune horiek izatea irakurle moduen, baina hasi eta amaitu eta irakurlea eramaten du istorioak. Bai, kapitulo gabe edo kapitulo bakar batean hasi eta buka. Ez gaude behar bada ohituta edo alde horretatik ere formatu aldetik bai da desberdina, ze elkarrizketarik ez edukitzaz aparte, ez dagolako banak eta argirik ez da. Baina esango nuke, behin irakurtzen hasita, zergatik ez, zerbait desberdina irakurtzera animatu daitezke irakurleak, eta ikusiko du, behar bada ez dagoela etenaren beharrik ere, ze hasieratik esaten digun narratzaileak txosten bat ari dela idazten, ez da, holako erregistro bat egin nahi du, zer gertatu zaion, eta horregatik zentzua dauka, ez egotea hor kapitulutan banatuta, eta kontakizunak eramaten zaitu. Beraz, behar bada ez du behar, hala dagokio. Pistak emango dizkigu, nor zen, ez askorik? Bai, egiten du pista, ze hormak azkenean egiten du olako bereizketa bat iragana eta etorkizunaren artean, bai da espazio temporala, ez da, olako muga bat, eta kanpoko jendearen eta beraren artean. Eta beraz, hor kontakizun horretan esaten du, atzera begirako bat egiten du, iraganera, eta kontatzen du nor zen, alarguna dela, 2 alaba dituela azitakoak ja, eta hor berak zeraman bizimoduaren zertzelatzuk ere ematen ditu, bai. Ez dugu esan oraindik, baina ustez, hormatik kanpo geratu diren guztiak hilda daude? Bai, kuriosoa da, bai, heriotza aipatzen du, baina askotan aipatzen duena da, harrizko bihurtuta, berak ikusten duena horma ikusezin hortatik bestalde ikusten ditu aitonamon batzuk edo, landagunean hor lanean aitu dianak edo, eta ez dira mugitzen eta jarrera berean daude harrizko bihurtuta, baina hilda. Beraz, kuriosoa da, alde horretatik, zientzia fikzioaren ukitu hori dauka. Badirudi norbaitek zerbait isuri duela edo bota duela, eta horrela gelditu diala izoztuta edo denak. Eta beraz, berak uste du hori mundu guztiari gertatu zaiola. Gero, egiten ditu bidaiatxo batzuk goilarreetara, eta handik ere aipatzen du, ikusten duen paisaia deskribatzen du, eta hori, ez du autorik, ez hegazkinik, ez ezer ikusten. Erresistentzia egongo da, erresilientzia egongo da, ausardi hori egokitzeko datorkionari, baina amore emateko nahi hori bebai, edo momentu baten, ez egite aurre egoerari, denetari dago eta dena oso ondo uztartuta, eta iruditzen zait, irakurle moduan ez dakigula zerekin geratu, horren beste helduleku dituen historia honetan. Bai, emozio asko agertzen dira, desberdinak, agertzen da amorrua, agertzen da haserrea, pixka bat denetarik, hori esandakoa dena eiza etxe horretan gertatzen da, baina gero halako batean udan gora doa, goilarreetara,
eta hango etxola bat ere egokitzen du, eta hor, berak ere esaten du berarentzat bi mundu ote dian, ez? Hor beste, ez dakit, askoz bere barne, ez dakit, unibertsoari begira askoz modu filosofikoagoan edo dago, ez hain lanari emana. Eta bai, hausnarketa asko aurkituko ditu irakurleak, eta guztiak ere lehen esan dugun bezala gaurkotasunekoak, nik uste dut. Emakume baten eskutik, ezta, berak nola ikusten zuen bizitza, baina behar bada gaur egun ere, gaurkotasunekoak dian pentsamenduekin. Natura, bere gordintasunean, esango dugu, gorputz asko dago. Hori gaur egun oso moderno dalako, baina gorputz asko dago, emakumearen ikuspuntutik kontatutako historio bada, oso gaur egunekoa eta oso aktuala alde horretatik. Gorputz asko dago, lan fisikoa handia egiten duelako emakumeak. Aldaketak. Eta aldaketak bere pertsonan hori da, eta aipatzen ditu gainera, nola iritsi zenean gorpuzkera bat eta itxura bat zeukan, eta gero aldatzen den bere itxura, eta bera ere, bere pentsatzeko modua, bere sentitzeko moduak aldatzen dira, egokitu egiten dira, ezta? Eraldaketa prozesu bat dago. Natura dago oso presente, bai, eta hori interesgarria da, ez da, kontakizun bukoliko bat. Natura ze politia guazen Austriako Alpetara, ez, kantari. Natura izan daiteke gordina, izan daiteke krudela, urtaro guztiak ageri zaizkigu, egoera meteorologiko guztiak ageri dira eta sufritzen ditu bere gorputzean, gaitza edo gaixotasuna ere badago, bere, bajualdiak eta animo berakada eta gorakadak daude, hori, denetarik. Eta maitasun hori, eta zaintza hori, inguruan dituenekiko? Bai, egia da, ze kontakizunetan badirudi galtzen gehala ekintzetan, baina hor berak azkenean bizirauteko behar bada, maitasun liburu bat dela esan daiteke, ze bizirauteko zerbaitek ematen badio heldulekua edo, behar bada zaintza da, norbait zaindu behar, akaso honetan animaliak dira, natura da, bere burua, ezta? Eta horretarako maitasuna behar da, eta aipatzen du, ez? Maitasuna, nola behar bada kanpoko mundu horretan eraiki den munduan maitasuna falta den, eta berak ezin duela maitatu baino. Eta horrek ematen dio oinarria bizirauteko egunero jeiki, eta nik uste nahiko balio digula denoi, ez? Jeiki eta zerbait egin beharra, zer egin batzuk edukitze horrek bultzatzen zaitu bizitzan jarraitzera. Erabat naturala den gauza, naturak markatzen duena. Kasu honetan, eta Euskal Herrako garrantzitsua izan delako, Lupus aukeratuko dut, komiki bada, eleberri grafiko bat, Frederick Peters belgikarrarena, asko gustatzen zaidan sortzaile bat da, eta gustatzen zait zientzia fikzioa nola erabiltzen duen. Azkenean testuingurua bakarri delako, galaxian zehar kontatzen digu abentura, baina azkenean gaia egunero gure bizitzan ditugun edo gertatzen zaizkigun gauzak dira eta gustatzen zait. Azkenengo, beti oki egiten dodaz bi edo hiru eskuartean, baina justo azkenengo amaitu dotena da Dolores Redondoren Esperando al diluvio. Aurreko liburuakaz, bere liburuakaz gertatu jaten moduan, historiak eta tramak atoan engantzan hau, baina beste gauza bat aipatu gureko neuke, eta da ze ondo deskribatu dauen eta ze ondo transmititu dauen gure gazte denporako Bilbo. Claro, gaur egun Bilbo da hiri moderno bat, kosmopolita bat, koloretsua, garbia, baina da, ja edade bat dekogunok beste Bilbo bat ezagutu dugu. Bilbo grisa, Bilbo industriala, sirimiria, eta egi esan, liburu horretan zan ondo deskribatzen da gure gazte denporako garai hori, gure lehengo aste nagusiko esperientziak. Eta egi esan, ekarri deustaz nire gaztaroko oroitzapen asko, burure bai. Ainmatoaren poesia bilduma, hain minetik gertu dagoen oso poesia gutxi irakurri dut, eta eraldatu ninduen bai.
Poetari egin nion bisita, igandea zen, eguerdi aroan. Gelan asaia isil mamitan, gela zegoen leioz kanpoan. Uxue, nola iritsi zen liburue, zure eskuetara, liburu ederra hau? Gogoratzen dute pandemian geundela, eta nik normalean sare sozialetan begiratzen ditut liburuak, gomendioak, eta argitaletxe batek justo txio bat idatzi zuen Marlene Haushoferren La Buhardilla itzuliko zuel, ez dakit zer, eta liburu hori irakurri nuen. Eta gerora ikusi nuen urte berean beste argitaletxe batek Diegoan hau asmoa zeukala itzultzeko, eta orduan esan nuen, bueno, La Buhardilla inbeste gustatu bazaitez, idazle honen lana jarraituko dut. Eta orduan hasi nintzen irakurtzen, eta gogoratzen dut sentsazioa, ezin nuela irakurtzeari utzi. Alere, ze sentsazio pandemian hau irakurtzea? Bai. Ez dakit alko nuken, aitortuko dizuet, lana oso gozagarria izan da, baina badauka, ez dut esango minetik, baina larriduratik, bai, sartu egiten zara, horren beste sartzen zara liburuan, hori galdetu nahi dizuet, zer dauka liburuak horren beste engantzatzen zaitxuna, baina pandemia egoera baten, hau irakurtzi, Bai, isolatuta geunden, eta liburuan bertan ere, emakumea, isolatuta dago, horma batek inguratzen du, basoan dago, gu etxean geunden, baina hala ere ito larri hori, sartzen zaizu irakurle bezala, baina nik uste da bere bizirauteko, nahi eta behar hori horrek engantzatzen zaitu gehien, eta batez ere esango nuke literarioki, literatura niretzat askotan da sentsazio bat. Eta sentsazioa nuen ezin nuela emakume hori bakarrik utzi. Eta orduan ezin nuen liburu hori bukatu, horrek esan nahi zuelako bakarrik utziko nuela betirako. Eta orduan kostatu zitzaidan adibidez liburua amaitzea horregatik. Nik irakurtzen nuen momentuan, hor zegoen nire ondoan, eta bazeukan norbait, animaliak ditu, hori aipatu duzu, baina hor dago irakurlea, protagonistaren ondoan. Bai, zer dauka liburuak? Behar bada engantzatzen du baita ere, hori dena esan dezun horrek guztiak, baina baita ere irakurtzean eta hasieratik egoera horretan ikusita, irtenbide bat bilatu nahi dugu, ez egutzen nahi emakumea bakarrik, eta esaten dugu, nola ze irtenbide emango dio honi guztiari, ze soluzio, ez da? Eta horrek eramaten zaitu bukaeraraino, ez dugu spoilerrik egingo, ez da? Ze bukaera oso, ez dakit, beste abiadura bat hartzen, arinago doa bukaera aldera. Ze hasiera batean ekintza bile guztiak izan daitezke igual errepikakorrak, aspergarriak iruditzen zaizu, nola komentatu duzun patatak eritearena, eta gauza hori guztiak egiten ditu zerbait izateko, egunerokotasuna, aldi berean oso errealista da, egunerokotasuna horrela izan daiteke, ez da? Hori da. Ez ditugu patatak ereiten egunero, baina, esan nahi dut, badaude zeregin batzuk, eta horrek markatzen du eguna, are gehiago emakume honen bizitza, beste gizakirik ez edukita. Eta hori irakurrita esaten duzu, baina honek nola bukatuko du, ez? Zein izango da bere etorkizuna. Kristina Nerako liburutegia pixka berezia da, espezializatuta dagoelako gai oso zehatz batzutan, bai? Bertara etortzen den erabiltzaileak hemen aurkituko ditun funtsak eta liburuak eta aldizkariak denak daude lotuta bai ingurumenarekin, jasangarritasunarekin, mugikortasunarekin, hemen azterketak, ikerketak ditugu, azterketa teknikoak, liburuak, baita eleberriak ere nolabaiteko lotura dutenak gai horiekin. Eta gero bai daukagu beste espazio txikiago bat, oraindik ere espezializatutagoa dena bizikletarekin eta bizikleta bidezko mugikortasunarekin dela zikloteka izenekoa. Europa mailan erreferente bilakatu dena gai horiek lantzen dituen dokumentazio zentro bakarrenetakoa delako. Aukeratuko nuke bertan dugun El mundo sin nosotros liburua, Alan Weismanena, baditu jada urte batzuk, baina nik uste gaurkotasun handia dakan liburu bat dela, hitz egiten duelako zer gertatuko litzateken edo zer gertatuko litzaioken munduari gizakia egun batetik bestera desagertuko balitz. Uste dugu gizakiok, uste dugu munduaren eta naturaren epizentroa, zentroa
gu garela, eta uste dugu, bueno, orain hartzen ez ditugun neurriekin planeta pikutara joango dela, baina pikutara joango dena ez da planeta bera, baizik eta gizakiarentzat bizigarri egiten dituzten baldintzak izango dira pikutara joango direnak. Gizakia desagertuko da, baina naturak bertan jarraituko du, eta liburu honek oso ondo azaltzen du egun batetik bestera gizakia desagertuko balitz, naturak nola hartuko lukeen bere lekua eta nola egingo lukeen aurre planetak. Bueno, ez daukagu kristalezko bolarik, ez jakiteko hori nolakoa izango diren etorkizuneko liburutegiak, baina nik uste gaur egungo egoerak, testu inguruak argi erakusten digula digitalizaziorako bidea etengabea dela, ez? Eta niri pena emango lidake dena digitalizatzea eta gaur egungo liburutegiak desagertzea eta dena lainoan edo digitalizatuta egotea, baina nik uste, norabide nagusia hortara dijoala, digitalizatzera, eta bain ikuste liburutegiek egin beharreko pausuetako bat dela, bain justu hemen ikusten duguna, espezializatu eta gai jakin batzuk lantzeko autua hartzea. Nik aukeratu ditudanak izan dira Tolstoiren Cuanta tierra necesita un hombre, euskarazko edizioa ere badago, zenbat lur behar ditu gizon batek, oso parabola ederra iruditzen zaidalako gizakiaren ambizioei buruz, eta gainera kasu honetan Elena Odriozolaren ilustrazio politekin lagunduta edo atonduta dagoelako liburua. Bestetik klasiko bat, 60ko hamarkadan Rachel Carsonek idatzi zuen Primavera Silenciosa, pestizidek eta industria kimikoak naturari eragiten dizkioten kaltei buruz, eta iruditzen zait oraindik ere gaurkotasun handia daukala. Eta azkenik, beste klasiko bat, George Orwellen Rebelión en la Granja, kasu honetan ilustrazio politekin lagunduta, iruditzen zaidalako, fikzio fabula bitartez eta fikzioaren bitartez autoritarismoaren aurkako edo autoritarismoari buruzko distopia polita aurkezten digula. Liburu irakurtetik, Uxue, euskarazko liburua eskuetan izan arte, errealitate bihurtu arte, euskal irakurleok eskuartean daukagulako, ze bide izan da, nola Naroarekin harremanetan jarri, nolakoa izaten da bide hau? Iritsi berritan nintzen ereinera eta oso argi neukan bi liburu nahi nituela euskaraz entzun eta irakurri. Eta hori zen alde batetik Luisa Carnesena eta Marlene Haushoferren Horma. Eta, galdetu nuen, ze iritsi berritan, ez dakizu norekin kontaktatu, ze itzultzaileri esan, eta Naroaren izena aipatu zidaten, eta esan nuen, berarekin jarriko naiz kontaktuan, komentatu zidaten Kafkaren, ipuinak itzulita zen euskala, beraz alemanez, zuzenean egindako itzulpena zela, eta horrek zeukala garrantzia niretzat. Eta orduan e-mail bat idatzi nizun eta baiezkoa jaso nuen. Eta batak bestea darama eta onaino, ezta? Nik poza handiz jaso nuen Uxueren mezura eta gero eduki ditugun elkarrizketa guztiak. Eta bestalde hori itzultzea da, egunero jarri eta zeregin bat, beraz. Nola sartzen da editore bat lan horretan? Agian sortze lanien izan aldalako sortze original lanien, rastua edo kendua edo kasu honetan batez ere da akonpainamendua, Naroak batez ere egin du lan zuzentzailearekin, Inazio Mujikarekin, baina ni nengoen hor pixka bat laguntzen, tonua horrela da, zuk irakurri duzu, ezagutzen duzu obra, olako elkarrizketak izan dira gehien bat gure artean. Olako zalantzak argitza, epeak finkatzea. Epearena oso murritza izan zen hasieran, esan genion oso azkar itzuli behar zuela, epea etzen izan oso luzea ere, eta... Gero luzatu zen. Gero luzatu zen, ze prozesu hauetan beti gertatzen da atzeraten direla lanak, baina nik uste dut oso polita izan dela, eta asko ikasi, nik behintzat asko ikasi dut, ze nik esaten nuen igual elkarrizketeri gabe, deskribapen asko daude, hitz teknikoak ere zuhaitzak, lexiko aldetik, aberasgarria izan da. Nik ere asko ikasi dut, lehen esan dudan bezala itzultzaile gisa,
Eta asko baita ere, Ignacio Mujikak ark irakurle gisa hartu eta orrazketarako proposamenak egin dizkidanean, izu, honekin ez aldezu hau esan nahi, eta, bueno, ez dira, gaur egun teknikotzat jotzen ditugunak, ez? Hainbat zu, aitzlandare, animalia, baina baita ere, hori, patatak bere horretan dauzkazula, eta nola erein, ez dakit, gauza horiek. Badauka liburuak, iruditzen zait, zerbait ez dugun ahaztuko. Irakurri dugun guztiok. Sentsazioa daukat, eta bagabiltzku liburuak irakurtzen eta liburu asko, baina sentsazioa daukat liburu hau geratuko dela. Bai, ez da erraza, liburu guztiek ez dute lortzen arrastori ustea norberarengan, eta nik uste dut honek baduela hori. Gogoratzen dute irakurri eta bukatu nuenean, nire bikotekideari pasa nion, eta bera irakurtzen zebiltzan, eta nik momentu horretan esaten nuen, ostras, ze eragingo dio honek, ez? Eta bukatu zuenean, gelditu ginen hilabete batzu pentsatzen, ostras, eske guri gertatzen altzaigu hau, eta zer egingo genuke horrez, estena horretan, ez? Basoan edo mendian bakarrik, eta bi egunetan ikuste dute... Uxue, seguru, pandemiarekin lotura egin dezakezula. Gaur egun eta momentu honetan nik irakurrita, pentsamentu oso handiak etorri zaizkit burura, eta barriro jarri naiz fasismoen aurrien eta horrelako ideia handiak etorri zaizkit burura, esaten dabe ekologismoari eta feminismoari egindako, badala lan eta obra ezinbesteko bat, eta hari mutur guztiak ditu. Bai, gaur egun, 73an idatzen zen, eta egongo da hor zuk diozun perspektiba politiko hortatik begiratu daiteke, segura asko, baina gerora, nik uste lehenak frantsesak izan zirela, 85ean edo frantsesera itzuli zen, eta haiek esan zuten, ekofeminista ote den edo, ez dakit ekologiatik hainbeste den, ze, idazlea, jaiota, landa eremuan jaiota, hor kokatu du, bere biografiarekin estuki lotuta dagolako. Baina igual feminismotik, eta ez hainbeste zerbait aldarrikatzen duelako, baina bere emakume begirada hori bai suma daiteke, gaur egun ere, eta berbada hori geratzen da, lehen galdetu dezunean, zer geratzen zaigu, narratzailearen begirada eta ahots hori, nik uste hori gelditzen dela, baita bukaera ere, oso pisu handia duen bukaera delako, baina narratzailearen ahotsa eta begirada, igual esan daitekela feminismotik. Bai, feminismotik batez den ikuste emakumeren rola dela, agerian gelditzen dena, eta... Eta esentziara jotzen duenean berak zer ateratzen da nortik, ezta? Azkanien, gizartek egiten gaitu garana bai, baina gero bakarrik geratzen garanien, azkanien gizakiaren bali hori, emakume edo gizon edo danadalako, eta purtsuet gu ez gauden inben naturak nola harrapatuko gaituen, ezta? Belarrak nola hartzen duen guztia, esentziara joan da, hortxe geratzen garalako garena, ezta? Bai, eta irakurketa asko ugari daude hemen, eta nik uste dut askotan aipatzen da, idazlearen simbologia, zer esan izan zuen honekin, liburu honekin, baina nik uste garrantzitsuagoa eta interesgarriagoa dela irakurle bakoitzak ze ateratzen duen liburu honetatik, zuk igual ikusi diozu zerbait, anekdotaren batean ikusi duzu feminismoaren edo emakumearen rola edo isolamendu hori edo horma hori, etxean ere izan zezakeena, faxismo ere aipatu dugu eta beste hainbat ekologia ere izan daiteke, azkenean natura utopikoa izan daiteke, basora joan edo behintzat ingurune horretan egon, eta ingurune horrek ere baditu arrisku batzuk, eta horretaz ere jabetzen gara hori irakurtzen dugunean, baina niretzat interesgarriena da jakitea irakurle bakoitzak ze atera duen hortik, ze honek eskaintzen ditu, zakizen bat irakurketa. Ni geratu naiz idazlearen bizitzarekin ere, igual pixka bat gehiago irakurri dudalako, bere bizitzaren zertzeletan eta sakondu dudalako, ikusten dut asko egilea bera, ezta? Ze berak esaten zuen, idazten zuela goizean goiz, etxeko andre izanik, baina idazle izan nahi zuen eta hor bide bat eduki nahi zuen. Baina nahi eta ezin probintzian bizi zen eta ez hiriburuan bertan bienan, hortxe dena egosten zen tokian, ez da.
eta askotan bere egunerokoetan edo lagunei esate omen zian, nire egunerokotasunak ez dituzten, nahi dudan hori egiten. Eta semen zama edo zaintzaren zama, aldi berean gero hemen ikusten dena, baina hori nork bere espazioa edukitzeko beharra, norberaren gela edukitze hori bai ikusten dut hemen. Dimisio hartzeko erabaki hartu du gizakiak eta adimen artifizialaren esku utzi bere burua eta mundua gobernatzeko agintea. Zientzia fikziora hurbildu da egilea liburua osatzen duten 15 ipuinen bidez. Distopia goxoa, la utopia triste eta etxia ote. Astapenetik zuen Balea Zuri argitaletxeak Melvillen Moby Dick klasiko gogoangarria euskarara ekartzeko gogoa. Horretara jarrita zegoen jada Juan Garzia itzultzailea haiek inongo susmorik eduki aurretik. Balea, euskal kostaldean inondik ere ezaguna izan zen egundoko ugaztuna. Haize gazte bakarti eta barnerakoiak isturitzeko aitzuloetara egiten duen eskola bisita baten ondorioz, Madeleine Aroko tribu batera teleportatua izango da. Bere burua hobeto ezagutzeko akaso? Lagun batek esan zidan, liburu honetan antzematen ditula doluaren sentimentuak, eta uste dut arrazoi duela, ze liburuan ageri dira ukapena, ageri da baitare amorrua, baina baitare gero negoziazioa eta baita onarpena ere, ze protagonistak azkenean onartzen du, eta halako itxaropen bat sortzen zaio. Eta behar bada, horiek denak pentsatu beharko genuke igarobideak diala, batagabe ezagoela bestea. Eta horrela esan baitu nahi nuke saio hau, gauza batek bestea dakarrelako.